eskatuko dizue. Beraiek txalotu zaituzten bezala nik gusten dut, zuek ere, guk ere, txalotu beharko ditugula urtero, egunero, egunero eskaintzen diguten, babesa eta laguntza batek. Txalo zaparra da zuentzako da. Mila, mila esker zuen babesa eta gertutasunaren gati. Eta talde guztien ordezkari gisa Leire dugu hemen, eta Leirek ere izbatzuk eskaini nahi dizkizue. Nahi duzunean. Pozez beterako egun bat izatea espero dugu, gaurkoa eta urrengo 365 egunak ere. Eta bueno, bizipozaren izenean eta elkarte guztien izenean, nahi dugu gaurkoan ere eskertu babesleek emandako laguntza, eta baita Usurbilgo herri eragileek antolaketan jarritako gogo guztia, eta gaur ere bolontuz lanetan zabiltzaten guzti guztioi, mila esker handi handi bat, eta ondo pasa gaurko eguna. Eta bolotrez guztientzat, guretzako gaur lanean ari diren Usurbil eta Urni eta Lasarteko lagun guzti ere, mesede txalo hondi hondi bat, ze sarreretan daude, taberna, jangela, beraientzat gure esker hona eta gure txapartzat, taparra, mila, mila esker. Teak hartuko du hitza baina. Mesede Xavier, eskerrik asko. Egunon guztioi, eskerrik asko honea etortzeagatik, benetan ongi etorri egin nahi dizuegu, Bizipozaren jaiegun handi honetara. Herri honek eskuzabalik hartzen zaituzte guztiok, eta benetan eskerrak eman nahi dizkie, bai Bizipoza elkarteari, bai antolatzaileei, eta baita ere laguntzaile lanean aritu diren guztiei. Gure pozi gaude aukera hau eman zaigulako. Usurbilek ateak zabalik ditu horrelako ekitaldi jator eta konprometituei. Usurbilek ateak zabalik ditu euskeratik eta euskeraz lanean ari diren guztiei. Usurbilek ateak zabalik ditu inklusibitatearen gaia lantzen dutenei. Izan ere, deno gara desberdinak, baina deno ditugu eskubide berberak. Beraz, desberdintasunean denok gara berdinak. Usurbildarrek ateak zabaltzen dizkiegu koloreei, beraz, ateak zabaltzen dizkiegu sudur gurriei eta ezpain gorriei. Beraz, hitzak sobran daude, ekin festari gozatu, gozatzeko eguna baita, gora bihotzak eta hasta dira hemendik aurrea egan irudimena. Ongi etorri eta ondo pasa. Eskerrik asko alkateari eta eskerrik asko Usurbilgo herriari. Pero Usurbilen gaude eta ia ospatu zan bertan kilometroak 2015 garren urtean festa. Eta Amona Josefinak ezan digu zaria norena. Eman dago zaria! Bai, guztiok, guztiok jatiunk. Bai, ezan zigun infusioa banatzen aiziala eta horregatik. Zer infusioa eta zer kamamila, infusio ez, inklusio! Hoize, kilometroa zailan Usurbilen, iaz, sekulako ekarpena egintzala. Eta helburuetan, zirkuitoan, ikuskizunetan, baloretan, eta denean... Hasieratik, bukaerara, urte osoan zehar, eta festa egunean ere, ba, inklusioa landu zen. Eta zer da inklusioa, Pilitz? Ba, aurrak, gazteak, helburuak, aitonamonak, neskak, Murtileak! Murtila ukean ari dizena! Murriak! Edo, edo, nela, apuioakien ari dizena! Edo, ugari gabe! Matematikatan azkarra garenakala! Matematiketa batez ere! Baita ere! Denontzako mundu bat! Hore da! Datozela! Nota denen ikasun lakordizkaria! Ekarpen eder hori egin zioten! Ba, kilometro ateko lagu! Kera bera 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 egin txera! Hori! Zuentzako konfiantzaz. Ibiki barra. Konfiantzaz ko pedagogia aki. Konfiantzaren pedagogia aki funtzirako. Pedago, hala, hala. Zeko bina zarete! Azkara, jatora, maitagabia, eta kutsu-kutsu eta polita gozoa kaserretu itentia. Bai, zubez dela, pirit. Hala, bai mikrofonoa. Hale. Eskerrik asko, bizipozez jasotzen dugu sari hau, eta
gure aitortza izateaz aparte, batez ere da guretzako akuilu bat. Ibilbide bat hasi baino ez den egin, eta hori, luzea da, egunderokotasunean txertatu behar dena da, denok egin behar eguna da, eta horretarako guretzako hau pizgarria, akuilua, eskerrik asko. Osoki, eta baita argazki handi bat akabu dira, eta hori, Porrotx, barkatu, aurrena aurrezkoa dantzatu nahi diegu. Bai. Eta bitartean Leire gogoratuko diegu hemen daudenei. Paella daukagu bazkaltzeko, bai? Ikastolako jangelan. Txartelak erosine izan ezkero, sarreran dituzue, txartelak salgai. Usurriko txistulari ere, mila esker etortzeagatik. Eta ze ikuskizun gehiago.